6 suit. Bai, vale? Dana suita dira, ezta? Bai, dana dira. Kalitate gorenekoak. Hori da. Ona. Berez txikia dira, Bai. ze gure hotelean hori etxe guzti die bi pertsonen dako. Ados. Osa, bikotentzako dago, Hori da, ezta? bai, berez Bi lagune bai aldia jun, Bi lagune bai. O pertsona bat bakarrik ere joan daiteke. Hain romantikoa lekua, ezta? Bekti bikotekin, hobeto, ezta? Hori da. Ona. Eta esan desunetatikan oso berdinak dira, o bakoitzak bere ikutua daka, o zeto bateko dugu? Bueno, guziatu ginen hasieratik danak ezberdinak izatea. Vale, bakoitzak bere ikutu dugu. Bai. Eta orduan, bai basoan kokapena, o diseinua, o forma, o paisaia, ezberdina izan da. Horregatik jende asko itzuliten da beste aprobatzea. Claro. Baina badiez, badago bat hexagono forma daukana, beste batek irukia. Vale, orduan, irukia, hexagonua, borobilak, karatu bat anetik handago, Bai, zaitu ginen hori formalik eta desberdina jartzen, bai. Ona, eta gero, badakit, asko fijatu zeatela, bertako egurrakin, bertako materialekin itia, ez da? Egur gehiena basaurik dator, bertakoa da. Dana ezin da, baina alik eta... Aldan guztia bertakoa da. Hori da. Segurrekin daude inda? Pista hau, denetarik, gaztainondoa asko. Aritza ere erabiltzen da. Gero, alertzen ez dakit nola dane. Alertzia, bai, pinu antzeko guain berria landatzen nahi da hori, ez da? Hori ere asko erabiltzen da. Gehien bat hiru horiek. Ados. Hiru horiek gehien bat, bai. Eta, Iñaki, guztiz egurrezkoak dira? Bai. Bai, Bai, dana egurra da, bai. Eta esan dezu aristia handi baten da, hola. Danak aritzan gainean daude? Edo, bai. Bai. Danak aritzan gainean. Tinko ongo dia orduan, ez da? Zeratik anaritzan, baina zuei tinkuo, ez da egit artia, obesten bat ongo da, baina... Bai, eta gero askotan igual aizea da bilenean, da... Azkenean guk eskaintzen dugula da, askotan da esperientzi bat. Oso ezberdina da, oain udan joatia, edo negun, o ekaitza dagoenean, o... Udazkenian paraje garra hor onto pila juteko, ez da, Bai. Azkenian zaudete hor paraje batian... Bai, parke mitologikoa da ultzama. Parke mitologikoa, hala da. Jende asko da onjo bila oin udazkenean. Bai, ez da? Ondo. Bueno, eta zetopatuko dugu, ose eskaintzen dezue, norbait juten danean zuen logeletala. Ez dakit badakit hor gozari derrak eta gauza. Bai, gure azken, lehendabiziko gauza pixkat jendea harritzen diona da, gure hotelan gelak ez daukatela argindarrik. Vale. Eta ez daukatela urik ere, ez? Ez, eta hori ondo da, gaina bikotiakin zaudenean gau etortean nian, txak, belatxo batzuk edo badaude pizteko? Bai, hori bai. Hori bai. Lampara bai batzuk eskaintzen ditugu, hori argia izateko, eta gero dutxak, eta horiek, eraikuntza nagusian daude. Ados. Kotxea usten den tokian, hor badago harreragunea, eta hor aurkitzen dire dutxak. Claro, hola sostenibilitatea, eta ez desauiak eta historiak, eta txukunago izateko basua, ez da? Ez dago instalaziorik baso barrun. Eta hori bai, nindarrazko eman diozue, sostenibilitatea, ez da? Behin basuan inda, suit politak, baino beti bai, natura ibeira, ez da? Bai, hori da zen pizkat ideia, ez? Naturan murgiltzea gaua pasatzerakoan. Hori da pizkat esperientzia horren oinarria. Vale. Eta hor, esperientzia hori arra izan berdik gaua etortzen danean, ez da? Askotan egunez ibiltzea basotikan, eta basua isilik handao, komila tartia, baina gauian ateatzen dian soinuak, kukuak, historiak, basurden hankak, ez da? Pausuak eta entzuten dira, eta... Jende asko esaten dugu izan, entzun dut, ez dakiz zer zan, baina zeu zer entzun dut. Hori kasi egunero gertatzea. Baina, zorionez, zuaitan gainean zaude, lasai, ez da? Seguro. Seguro, ondo.